Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saionetara gaurko saioa ondarrebin eta inguruan grabatuko dugu lenbiziko atalean irusta txakolindegira etorriko gara eta bertan e, Charlie Recartek ba bueno alde batetik azaltuko dugu mahatsagintza nola den kanpoko lanak eta baita ere upateiko lanak berak bere ibilbidea azalduko dugu txakolindegian eta saioari amaiera emateko sindikatuaren atala izanen dugu eta bertan xeberri daolak Enba sindikatuko koordinatzaileak ba, sektore desberdinen inguruko balorazio bat eginen dugu. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan, biziko atalean, ondarribira etorri gara, eta ikusten duzu, eguraldia e, lagun dugu, paraje poit batean gaude, eta gure atzekaldean, balde batetik, iruzta txakolindegia, upategia, eta bere aurrekaldean, ba, mastiak, ez? Eta nire ondoan, ba, bueno, Charlie Ricard, arte dugu, bera badakizue, ba, behin baino gehiagotan gurekin egona, eta pixo bat guzti honetan aditua, eta bertakoa ez, txarle jendeak jakin dezan, ba, bueno, azkenan e, zuen e, txakolindegi, iruzta txakolindegi hau, ba, zerotik abiatu zineten, eta hementxe du zora garri martxan ez? Ba, baik, eka bueno, hase ginen orain dela marrurte, urte mila eta zazpian, landaketakin, eta, bueno, gaurko gaude ja marrektareakin, ben. men bultan bai. Hori da, e, azkenean, e, bueno, pixka bat e, proiektua burutan zenuten, garbi zenuten, zer nahi zenuten, baina hori izan duzen pixka bat arazoak e, lege aldetik handola ez? Bai, asira batetik e, pixka e, zaila izan duzen, gara hemen badak izuek etariko txakolina e, e, izendapena daukala, eta e, lehen bakarrikan zeun hiru e, herri aldeetan landatzea, bose, zarauz getaria eta aia, Eta orduan ondala urte bimina eta zazpian zen gipuzko soratan sartu ginen jago, guere, ondarre bian. Eta orduan, ba, bueno, e, dana zerotik hasi behar, eta bueno, e, bide luzea eta horra ez? Ba, iz, zerotikan eta bueno, gustora eta, eta bueno, bese, pues, torkizuna ikusiz, pues, bueno, bat hemen e, ondarra behin etxako lehena ondo egiteko, eta bueno, hemen gaude, ja, e, publik hasi eta luze dihoa, baina bueno, amarrurtera ja, Balumena ona ken gaude. Bai. Eta bai. ikusten da garbi, ba bueno, Ematxarentzat ere, Mastiarentzat, ba para jezinho beak, ez eguzki guztiak bar dute eta hemen guztiak faltik ez da, ez? Bai. Hemen gaude Jaizkibelen Magalean, eutera eutera, egun guzian eta beti txasoko brisa honekin eta bueno, leku leku sona, mastiantzago. Bai. Eh, Hiruztako txakolinaa iteko, batzuk landatu bar ziren. Ez dakit, ez ze, ze barietate landatu zenuten. Hemen e, garrantzitsua da, euneko laro eiti gora da ondarra bizuri baritate horrekin egiten da txakolina. Eta gero daukau e, zen, da geho ondarra bi beltzare gorrieteko eta beste baritate batzuk, baina garrantzitsua da euneko laro itigora ondarra bizuri da baritate hemen. Bai. Behar bada baten batek esanen duta, azedez bardintasun dago, azkenean ardo zuri bat eta txakolin baten artean. Bueno, eh, ondarra bizuri berak esaten du ja, ja baritate desberdina da, beste freskotasuna, beste eh, bueno, lur, lurra ontara ina daon, eh, matxa da hon eh, mota bada, ondala bosteun urteetik, ez gerala la ez, ez errimentatzen ari, baizik zikau lendikan dikane dago, eta batariatu zuten bere garaian eh, ondarra bizuri bezala txakolinak iteko, eta hau da, digamos, eh, e, egiteko txuri berezi bat. Eh? E, gero ezagit, bere prozesuan, upategian, txakolina izateko beste prozesuren bat, beste zozer berezi egiten zaio edo, ja, bere, bere prozesua normalki txakolinera ematen du. Bai, normalki txuri guztia berdin txu egiten dira. Hemen e, gaina bildure berdin egiten da, behin ireile bukera urriasieran eta handik aurre, pues, bueno, normal, txuri bat egingo bagen du bezala, pues, berdina berdin egiten da. Bai. Behin, erabakita ze barietatea landatu, distantziak, hori dana, bai. bono, bat? Guk erabaki genuen hemen, e, landaketa era desberdin eta egin lehike, guk hemen e, onai deitzi zaio espaldera, i, e, hileran egitea, zergatik, no, pues, bueno, gehiago mekanizatu eta bueno, e, makinakin ere lana gehiago egiteko eskulana kentzeko azkenen. Eta bestaldetikan e, produzioa ere limitatua joteko amabi mila, mairu mila kilo e, geixiago untzeko matxa eta, bueno, e, bizket diezberdinak izateko. Hai. Eta, e, bueno, gero ere e, zainketa. Matxa ba, urte osoan zehar zaindu behar da, mastia. Epa, e, azkeneko kimakita garaian e, bertan izan du ginen ere pixkoat grabatzen zeintzuk izatera dira bat ipat urtean zeharren beharko lana kanpoan. Bai, ja negua pasa dugu eta kimak eta guzia bukatu zen, lotu eta dena india. Eta jauda berriakin, bose, ja, ikusten, za, ikusten da, ja, brotea nola aziden, eta nola ziden, eta brote egin batea, pues, bueno, ikusi bertza dio, ze brote utzi, bai besotakoak eta pulgarrek eta esaten diguna, doble guiot, poda honekin, eta ja, gainintzeko e, tronkoa edo zurtena, orko borroteak kendu, eta oan hemendik emendik aurrera, bai, pixkatea apaintzen, eh? sobra Bai. E, ikusten da lur enere, ba, matxaren e, azpik aldea, ba, garbi garbia dagola ez. Bai, hau kentze zaio belarra, zergatikan umedadea, hemendik aurre umedade horrek ez dio bat bait, ere bentaja egiten, ere ontxoak eta hemen mil diuta arazo desente izaten da, eta bueno, umedade hori kentzeko. E, zuek ere, bueno, azkenean e, kanpoko landareak beti ere guraldiaren menpe daude, eta, bueno, azkotan ere, badu zer esan, ez gero ikoizpenean, ba, bueno, pixko bat fruitua osatzen delikan, e, bada, edo ez, hemen zorionez ez duzu orma arrezkurik. horma ez orma ze, izaten, en, gaude, baino, E, bai behin e, umedadiakin, hemen ja udaberriatik aurrea, e, kaina ustaila esaten dira arazoak umedadiakin. Oida hemen e, daukagun euria eta umedadea eta arazo printzipalak. Bai. E, bueno, proiektua martxan jarrita, landaketak eginda, ja matxa lortuta, ba, ez da nahikoa, eta horreriak Jarraipen bat emateko, ba pentsatu bardez, eh upategi bat marko dugu, beharko dugu e, tresneri erosi, ba txapixot e, zanpatzeko, bueno, ere beste erronka bat, ez? Hoi beste erronka bat, e, oso desberdina. Ja behin eh daukagunean e, matxa, hori da fase bat, eh kanpoko fase bat eta gero ja barruan beste lanak dira, beste baldintza batzuk, e, eh, enologia aldetikan, eta ja egin merda ja produktua boro bildu ez da. Horre ere, ba, bueno, ba, esperientziaren poderio, ziendearen gomendioak jarraituaz, ba, ikastan joa atendez, urtero, urtero, berrikuntzak egiten, gauzak, xetasun eh, xoetasun gehiago eginez. Urtero haintzen dizu, esatean bezala, matxak, ezta? Da? nola datorren, harren arabera, urte izaten da, onago, txarrago, grado gehiago, utxiago, segun, urte guzia dia, Eta gero enologon launtzekin eta teknikon launtzekin, pues bueno, egiten da produkto alde noberena. E, mastiak, esaten du, gazteak direla, ekoizpen aldetik urtetik urtero baren indik joan dire kilo gehiago ematen? Ez kilo gehiago ematen, baizik e, esango denuke ja lasaitzen. Eta behin lasaitzen denien mastia, E, beti ere produktua ja beti urtero urtero ematen dizu antzeko kalidade aldetik, kantitate aldetik eta hori da garrantzetsua. Bai. Eh gertatzen aldaiak ja, kantetate aldetikan duzuen lur saiekin eta lur saia asko izan behar bada mugatuak izatea eta bueno, pixko bat etorkizun ere begira landak eta berriak egitea Bai, hemen e, momentuz ez da holandak eta berri eiterik, baino, e, bai, guk e, daukau gutxi gora bera gure neurri barruan amarretare honekin, eta segun merkaua eskatzen badizu zerbait gehiago, pues, bueno, e, ba, e, getari produktorek eta saltzen digutenak matxa, eta bueno, ez da, barra zerbait gortan. Ba bueno, da azken finean e, kanpoan eta barruan aritzen zarete, guk e, kanpokoa ikusi dugu orain, e, bortza, eta orain ezbazez importa, sartuko gara barrura eta jarraituko dugu pixka bat irustatzeko lindegian zertan haitzen zaten ikusten. Osondo, gazen barrena. Bueno, pagindo azen barrenera eta nola ez, ba galdialdi bat egin du hemen, ba pena merezi du garbi eta garbi bakustea ze ze ataria duzuen, ez? Azkenean, bueno, zuek e, produktu bat egiten duzu, e, baina produktori saltzeko orduan, eta jatera ematea ere, ikusi zute hor bat aukera bat, ez? Bai, gu ez gara gelditu bagarri produktuagin, hemen e, bizkat saldu berda e, gu nun gauden, e, ordu, eno, eno, turismo bidez, Pizka saltzen dugu, berse, lekuan lekua nun gauden, e, bai produktu eta bai bertako produktu jateko den ditugun E, Euskal Herri mailan bai arraiagin, bai aragilagin, e, ozer gauza ez da, bai barazkiagin ere. Eta e, aukera ematen dugu bertan e, upategian e, restaurante txiki bat dukau eta bazkariak eta emateko bai. bai. Hori da, azkenean e, badakigu bai da alde hortan biltzen dela matxa eta ezakite txakolina berez e, noiz, noiz dago jap txakolina prest e, dateko. Txakolina prest duten da ja eguarritako. Bai. E, ja iru hilabete Justu pasa eta normalean eguarritako atatzen dugu berria, txakoli berria. Bai. Baina gero e, txakolina daztatzeko ba, urte osoko produktua dugu, ez da igual e, denbora aldia bezala dela sasoian sasoiko gauza bat, hemen e, aukera duzu hori da, ez urte guztian zehar ba jendeak disfrutatzeko, ez? Oida, e txakolina esango nuke dala produktua bat bi urtetan edateko lasai. Ez da urteko produktu esaten dugu, baina bi urtetan osondo goten da, eta e, hori behar du gauz e, fresko bat eta e, urte guztian e, eateko ondo, ondo. Gero Euskal Herrian ba, fama handia da eta ia da, ba, ungi jaten dela, janta dan, hori bete behar da eta hori zeik zuek e, baliatzen zaretera hemen undarri behin ba, kanpoko jende asko tortzen da, baita ere bertakoak, eta bueno, zu diozun, ez, azkenan e, aukera bada zorionez, ba, jana ona, bertako baserritarra, baratzkiak, e, arraia, aragia, ba, bertako produktuak sasoen, sasoikoa hor bai eskaintzeko, ez? Hori eskaintzen dugu, eta ez bertakoari bagarri, bai, zi, e, ikusten dugu, gero eta jende gehiago datorrela, Europa aldetik, eta Asia aldetik, anorduan hemen, prestatuta egun berdezu pixka bat e, dena hiri atenditzeko, begiratzeko ez da eta bueno, hortikan, hortikan guaz Ba bueno, orain bai, ya barrura sartuko ara eta garaitzen dugu <laughs> Bueno, txarri, esaten den bezala jarki ja, eta hemen mengura aurrean ikusten dugun bezala ba, bueno, hemen badutu gu ja e, txakoliñak, zuen kasuan ere ez dakit azira-aziratik garbizen duten bale, txakoliñain bardugu, badakigun darbizuri dugu labaritatea, baina ez dakit aziratik zuen azmoazen ja sortzea gea txakoli mota difenteak. Bai, asieratik genukan ideia, da ezberdin, produktu da egukitzea. E, landaketatik hasi eta ja hasi ginen, baitare ondarri beltza e, landatzen gorria egiteko, eta, e, bai, hiru e, produktu bintzat egukitzea, bai, hau txakoli tradizionala esango dioguna, hori txakoli rose edo gorria, eta hori txakoli berezia. Hori da, azkenean, e, aldugu danak, bueno, onjarri garrantzitsuena ondarri bizuri barietateak du, nahi zu pixka bat, azkenean ondarri bizuri hau egiteko, edo hau egiteko zede esbarrintasuna dago. Bai, gure euneko laroita bost, laroita mar, da txakoli tradizionala. Txakoli tradizionala da, da ondarri bizurikin egin dako txakolina, e, freskotasun gehiago dauka, e, txinparta pixka bat dauka, hori da hemen e, bodegan egiten zaion e, elaborazioei esker, e, fermentazio ondoren eta bueno, hor hoztu eta mantentzen dan e, txinpartori. hori eta e, hau esan duten bezala da txakoli tradizionala, eh, 100% ondarrabizurekin. Gero, egiten dugu uneko 5 bat, adibidez, eh, edo gorria horrek e, aurten e, nola usta ona izan dugun beltzakin, ondarrai beltzakin, dauka euneko iruro gita amar e, ondarrai beltza, eta euneko gita bizuria. Eta, e, ja, hau izango nuke, berezia deitzen dieguna, hau bueno, hau parzela berezi bada, grado gehiago hartzen uste zaio, e, ordu, matxa ja ondua ho, dao, Gero, upategilean eukitzen duguna da, ja bost bat hilabete bere liakin eta kriantza bat egiten kupelan, eta ateratzen da ja merka hora buz, urte erdi udaraldea, eh, berando. Hau da ja, gehiago konparatuko denuke ardo xuri batekin, honek ja karboniko eta galtzen ditu, eta bueno, beste mota bada. Baina, txakolina, ehunok egun. Ordu, ne, bakoitzaren gusturako aukera bada, eta ezakite, txakolinarekin, ze, ze iana da torrongi, edo? txagoninakin jan lehike edo zer gauz. Eh? bai arrai tikanasi eta arrai arte eta postreak eta nahi ezuna. Hemen normalean aperitiboak eta bazkala horretikan jaten dugu bai tradizionala edo bai rosegorria. rose gorria. Gero ja bazkaltzen eta eskatzen du igual gorpuz gehiagoko ardo txuri bat. Horregek ez du esan nahi, txakolinak berdin-berdin zeitu leike normal bazkaltzen, eh? D bai. Eta jendeak ez dakit, asira batean e, bildura pisu dizaten du, gero burure joan gote dena isa edo zer moduzko da gero alkohol aldetikan, e, bueno, sagardo ba, tamaina hartzen du, badaki daki sagardo ere, bueno, badu bere arriskua, baina tamaina hartzen du. Ez dakit, ardoarekin, bueno, pixo... Ba, hemen, hemen denak inartzen zio tamaina. E, normalin txakolina dauka maika, mabigradu eh? gure kasuan amabi gradu, baina horrek ez du esan nahi gradu, amabi gradu dukitzea gatik eh, seituan buruei joko zaizun, azkenean, E, eh, nola egina dagon, eh, bai azide zaldetik, eh, bai oia, gorputzen ondo sartzen mazaizu bai janak eta beti zerbe janez, hobe, eh, ez, ez du kalte egiten. Eh? Eta ez egit, e, hemen ere baduzue, jatetxea, mastiak, bizitak idatuak, egiten dituzue nola nola dago afera. Bai, guk beti, bueno, urte guztian e, neguko hilabete pare bat okendu ezke urte guztian daude bisita bisitak. Eh, hemen upate dago astazkenetik igandera. E, normalean e, bisita egiten dira asteburutan. E, azte burutan bai guardiko amabitan eta ordu batetan beti aur, aurrez, aurrez deitu eta bueno, e, zita e, taldeak dienian aste astegunean berdin berdin e, bueno moldatzen gera segun jendeak zen nahi duen eta e, bueno egiten duguna da pixkat ikusi duen bezala maztia pizkat ezagutu e, zer dan ondarra bizuri nun gauden e, gero hortikan upategira pasa prozesoa ikusteko pizkat nola egiten den txakolina eta bukatu daztatzen e, produktuak. Bai. Eta gero, bueno, inderi gustuko duenez, ba gero aukera dute urtu osoan zehar, ba, bueno, zuen botillak erosteko, jendeak botillak, txakolin botillak erosteko. Bertan salmente egingo duzu suposatzen dut eta ze lekutan dute eskuragarri. Ba, egun normalean bertan saltzen dugu hone etortzen dana, pues bueno, denda bat eta bertan daukau eta geo hortikan aparte, pues dauzkau bai ez dugu esango markak, baina, bueno, grande superficies eten diana, hemen eta bestean, dendetan, distruera daude, gurme dendetan, eta, bueno, bai, mer merkauan e, hartu gote, harrapatu gote, ondo. kanpora begira, atzerrira begira, e, atzerritar asko etortzen da, goen ere, estatu batuetako batzuk hemen daude, zuen terrazan, e, saiatu zarete, asmoa duzue, Guri hasiera e, batetikan asko saiatzen esportatzen eta gaurko egunean e, ola, pixka bat kalkulatu dinez, iru botiletatik bat kanpora bialtzen dugu. Hori, gaur egunen ja. Gaur ba. ja. bai, bai. Ja, hau da, 6 garren usta da 2000 amazazpikoa, gu hasi ginen 2000 amaikakin, eta ja, 2000 amazazpilean, E, euneko bat kanpora behaltzen dugu. Kanpora da, bez, e, iru lau alde fuerte esango enuke, e, Estatu Batuak, e, Reino Unido, Frantzia eta Japon, da izango bizkat e, fuertena eta gero daude beste herrialde batzuk eh ai ai diana bizkanaga sartzen produktu honekin. Bai. Beste herrialdeetan bada produkturik txakolinarekin antzekotasuna dutenak edo ja barietate berak hondarri bizuri barietateak ematen du beren hortasuna ja, ez? Hortasuna da gurea hemen Euskal Herrin bakarrik egiten den produktu bat, porque barietateo bakarrik Euskal Herrian dago. Eta orduan e, mundu guztian, biskate, harritzen dira, ardo txurion hone daukan freskotasuna eta txakolina egin, eta bueno, hoi, hoi oso garantzitsua da kanpora begira, porque da gauz esklusio osango nuke. Gero ondarri biberak ere saltzen du ez? Zuek ere barietate ondarri bizuria du txakolin jatorri zen barruan dagoena, eta ondarri bertan zuen e, izatea ba, bueno, dana, dana bat datorrez. Bai, hori berreskurateko ato pixka bat e, ondarra behi herrian bueno, hemen etzegon e, maztilik eta txakolinik, Eta e, 2000 eta zazpi sortzin hasi ginen ide horrekin berreskuratu herrian zako, bueno, ja barietaten izen anola daukan, e, txakoli bat e, eitera. Eta kokakune aldetik ere, bueno, zin hobete ez? Edo zein e, tortzen dena eroportura, ondarbiko aeroportutik, segidan zaudete, bueno, egaur egunean errepidetik autopistatik ateri eta segidan oso eskuragarri edo zein jintzat, Ba, hemen e, ondara, ben, bertan gaude, iru kilometroa, jaizkibelen magalean, jaitzubia baiaran, eta donostitik e, bos minutura, hemen bertan, nahi duenak etorri bertan gaude. Horrela, xe, bazkenean ba, e, gauzak e, ikustea ez da nahikoa, dastatu behar dire, eta paraje zoragarri honek pena merezi du, bazkenean txarrik zion bezala, ondarri bizuri baretatea, beraiak ondarri bindaude, proiektu bat gogotxiu hasi zuten, eta xarak duen bezala, ezin ekin egina, eta beraiak lortu dute, eta ez dire horrela geratu jarraitzen dute, ruletak aurrea doa, eta bate daki noraino. Ba, bueno, ba, espero dugu, bueno, jenteak gozatzea, Giruzta txakolinaz, eta zue jarraitzea zuen eguneroko martxakin, martxa lan haikendu zuen, baino gustora ez, eta horrek asko esaten du ez. handalan zaituko du gauzak hobeto egiten, eta, bueno, konbietu nahi duenak etorri eta ezagutzea leku hau. Eh? Ba, da izan dadila, eta, bueno, zure ere eskerrak eman nola ez, ba, zuen e, txakolindegiko ateak irekitzea eta bisita polita hau egitegatik. Beste bat arte? Bila esker, esker Sindikatuaren atalan gaude eta gaurkoan enba sindikatuaren tartea dugu, nirekin Xavier Iraola, bera enba sindikatuko koordinatzaia. Eta bueno, hilabeteak segidan edo agudo pasatzen dire, daueneko ja maiatzan sartu gara eta pixo bat, bueno, egiten alduku geldialdi bat eta aztertu pixo bat e, sektore desberdinak pixo bat nola dauden. Ez dakit? Da. Bueno, nik uste, orokorren esan da, E, bai usta produzioei buruz eta prezioi begira, ez ba pisa bi aldeak begiratzen diren nola baiteko, egonkortasun baten e, aurkitze gala sektore bezala, e, bai abere koizpenetan eta baita ere barazkietan eta ba masti eta, ez? sagardo sagastitan edo hori nola baiteko egonkortasun batean bizigia. Ez dakite egon edo ataskoa, Jai. baina, bueno, hortxe aurkitzegea. Nola baiteko lasaitasun batean. Jai. Gero ere beti hor dugu prezio ez, eh? azkenean eh, base gero bere produktua saldu behar ditu eta saiatu behar du saiatzen e, eh, prezio duin batean saltzen. Hor ere bestat batik krisi horoko hau, bueno, zekit, ja, pasatzen ari den poliki-poliki, konsumitzaileak pixka erantzun behar du, eta konsumitzaileak erantzun behar du, ba, kalitatezko produktu horiek behar den prezioan ordaindu duaz, ez? Ba, e, bildurgarriena krisiaren gara gogorrenetan edo hori, ba, gogorrenak pasatu dela, ala dirudi, ez? Baino jendeak ja oitu da prezio basuen e, dinamika horretan, eta oso zaila da hortik ateratzea. Eta ari areta gehiago, ba, produkto e, eraldatutako produktetan, nun katea, elikagai katea luzea da, eta e, prezioa ez, da, du finkatzen ekoizileak, hau da, kasu honetan, baizik eta saltzaileak. Eh? Balda edo estanterie duenak, hori da, esaten duna, ze sardu erran, nola saldu erran, eta ze, ze preziotan, ez? Eh? Eta ordun ba, guk betik esaten dugu, elikaduraren, elika, eh, kate horretan, prezioa ez ala ezkerretik eskubira e, konformatzen baizik eta eskubitik ezkerrera, ez? Eta tamalgarria hori da, ez? Eta hor beti, bueno, tristun de, dago elikagaien katean, ez? Ba, daukazu e, sa, e, salmenta edo saltoki puntu gutxi batzuk edo distribuzioko kate gutxi batzuk esku baten sartzen dienak, eta gero dauzkezu industria batzuk, edo bitartekari batzuk, eta gero ekoizle mordo bat, ez? ekoizle horiek oso txiki beste horien, agente horien aurren, eragile horien aurren. Baina aurre egiteko modua pixo bat, kon, e, salmenta zuzen hori, ez pixo bat adakegu ez dela erreza, zati jo, azkenean e, baserritarrak adone kazari nahiko lan badu bere guztak eta aurrera ateratzen, gehi salmentari denbora asko dedikatu ezkero, ba, dena erako ez da iristen, ez? Baina bai ikusten da, ba, ere, ba, jak, garbe ba, galtzen den diru hori dana, Hobe dela ez, e, koizilari eman, eta saiatu merkatuetan edo ikuioetan ba, salmentori egiten ez. Bakoitzen bilatu behar du bere lekue. E, leku, eh? nik uste, baserretarra bezalak ere, e, koiztu behar duenak, e, argi euki behar du, nun zer saldu nahi dun, eta noren e, bideratu behar duen bere, bere koizpena. Ez? Batzuk joko dute, ba, merkatu zabalbaletara eta distribuzio bitartez, eta saltoki bitartez salduko dute, eta horiek ezinbesten, e, volumena behar eta volumena nola hemen ez dagoen, e, gure baserretan, ba, horretarako da antolakuntza, ez? Kooperatibak eta hoiek, hoien bitartez antolatzea, e, koizpena e, bildu eta eraldatu eta iritsi mer, e, konsumidoren gana. Eta bestela da, gertuko merkatu baten gana e, iristea eta horretarako salmenta zuzenak. Ez? Bi hoiek norabait e, baserritarrak autu egin behar du bere baserriaren ezaugarrien arabera eta bere eskulanaren arabera edo bere altuz e, gaitasunen arabera, ze danak ez dute baliore bai e, saltzeko, batzuk balio dute saltzeko eta ez dute balio ekoizteko eta beste batzuk ekoizteko ez dute, ui, balio dute eta ez dute balio e, saltzeko, ez? Orduan, ba, bueno, ba, koitek ikusi bardu bere gaitasuna, bere aurlaldek nun dauden eta horren arabera, ba, antolatu, ez? Ja, pixka bat, gehiago sektore ezberdinetan zentratuaz, ez pixka bat, nondik hasi edo ze balora zuiten aldugu pixka bat? Bueno, e, nik uste, adibidez, ba, edarik nola hasi, astearen edori ez, e, usta, e, adibidez, maztitan oso txakolein mundun usta ona izan da, bai kalia da aldetik eta bai eta ere e, kantia da aldetik, oso urte ona izan da, uparoa izan da, ez? eta, bueno, ba, ja, mai gainen ditugu aurtengo e, botella berrik eta, ez, e, txakolin berri edori, eta nik uste oso urte e, ona izan dela. E, e udara e, oso ona izan da, e, udazkena e, matxa ere bai, oso giro edarra izan dugu. Aldiz frutarako, ba, udara hain beroa, hain lehorra izatea, ba, e, ekoizpena e, gutxi du, ez? badibidez dibidez, e, maieko sagarra ia erdira jetxi ez? Gero sagastitan, ba, dutarako, ba, bueno, ba, zonaka izan da. Ez da, e, nik ez zetu e, zona batzutan urte hona izan da, eta beste batzutan e, eskaxagoa, Baina zona batzuk izan dira, zonaka e, oso irregularra, ez? Eta ba barazkitan ba nik uste urte normala e, izan dela, ez? Eta gero ba ekoizpen abere ekoizpenetan hori esnetan zertxo bai gora eginda, oso gutxi baina zertxo bai e, gora, batzan bueno, ba nik uste eh kuotak zinetik ere ba bueno, orokorren E, orokortzen nahi den joera bada, zertxo bai gora egitea, ez? Eta aspaldiko partez, ba, ere nere e, gora eginda, preziotan, ba, gaude, lehen osen duten bezala, egonkor edo e, ataskatuta, ez? Baina, bueno, beste Espainiko beste zonaldoe batzukin konbaratuta edo aldentuta, ba, hobeto xo, ez? e, beti kontuten izan da, bat zer egiten den eta ze jasotzen den edo hori, baina beste zonalde batzutan, baina hobeto xo. A, e, artzantzan, urte hona izan dela, ekoizpena hilo egin da eta e, idia e ekoizpenare hilo egin da, ez? E, arrisku bat dakeu, eta nik uste dela bertako merkatue e, saturatzea, ez? Badakit betik esan ohi deu e, Bilbo inguruko, Bilbo metropolitano hori da la gure utxunea, gure eh erreztan bezala agujero negro edo hori, ez? Eta hori landu egin behar dela, baina e, hori lantzenan bitarten beste e, irten bide batzuk ere bilatu behar Eta hau da, e, alde batetik inguruko merkatu batzuk astindu behar daude, eta horretarako kapazitatea eduki behar da merkaturatzeko kanpoan edori eta baita ere, e, nik uste, e, bertako hartzaiek, idea zabal, e, bizkarre zurre hartuta, ba, siber bai, ba, beste gazta mota batzuk egiten eta diversifikatzen. Eta, bueno, ez egite, pixko bat esne, behi esne sektorearekin jarraituaz, garbi dago, ba, ikusten da hor beste industria handi horrek, ez dakitzen bat mila, oitamar mila, edo, hogei mila edo, hogei mila behi. Gutxi baino, ben, bueno. Bueno, ikusten horre pixko bat ikari amaten du ez, e, kuotak eta pixka bat horre bada kezka puntu bat ere ez? Bai, bai, bai. E, egoera, oza, panorama oso kezka da. E, nik uste horrek mai gainen jartzen dula e, famili nekazaritza eta nekazaritza industrialaren arteko talka, edo bi dikotomia hori, eta ba, pixka bat egiten diguna da e, berrindartu gure e, modeloan, ez, ba, txiki edo hartaina edori, ba, lurraldean zer e, sakaban atuta dagoen e, ba, lurraldea kudeatzen dutenak, e, txikitan kokatuta, ez, eta pixka eredu familiarren e, asentatuta, ez. Beste hori, badago, ba, industriarako materia prima sortzeko eta mai gainen jartzeko modu industrialean eta lurrarekin inungo edo lotura oso txiki. Eta gero baloratu behar da ez, baserritarrak duen lana, ba inguru honea pixua eta paintzen zaintzen, eta bueno, Euskal Herri honeri, ba, bere edun hortasun bere zuri, ba, mantentzen ez, garritzen, bueno, apaintzen da zaintzen bazar guztik. Baserritarrak ekoizpena edo esnea edo aragie edo hartzaile batek e, gazta egiten duen e, implizituki beste lan asko egiten nahi da. Osa, bere inguruko lurrak e, kudeatzen nahi da, kudeatzen dituen neurrin eta abandonatzen ez ditu neurrin beste paisai bat ere e, lantzen nahi da. Eta paisaia lantzen nahi zean, neurrin zure herriaren nortasuna, zure herriaren kultura, turismare erako baliagarri da, honea turistak barrukaldea etortzen dienen, ez di etortzen dana sasiz josita eta dana abandonauta da baizik eta belardik daudelako eta berde hori horrek erakartzen ditu. Ez? Hori ez dute egiten e, turismoko e, eta hori, baizik eta baserretarrak egiten dituzte eta basozalek egiten dute. Eta ordun.... ba bueno, e, betik esan, esan oida ez, ba, lanak badutela beste e, funtzionaltasun e, aniztasun batez? ba, paisaia, lurraldea, oreka hori mantentzea ez. Bo, songi Mikel, ba, bueno, ikusten da, hor ba, jarraitzen dutela, hor jarraitzen duzuela baserretarra glanean, eta, eta jarraitzen dutela ere urtetan, eta berriz ere ba ezagitu da parte horretan ba elkartuko gara eta ikusiko dugu nola hasi den uda edo nola doan eta espero dugu azkenean eh bueno e, <tutututuk> bai kontsumitzaileak e, bertako produktuak erostea eta bueno, horrek lagunduko du ba, bertako baserritarrei aurrera ateratzen ez espero dezagun udaran ez e, aztoratzea jendea ere eta bertako produktuaren aldeko apustuari eri eustea Ba, esan dakoa, eskerrik asko eta ondo beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko modua nola ez, eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara eta datorren saioan gai berriekin bultatuko gara. Ordura arte, ongi segit.